Kaixo, ni Aitor Zelaia naiz eta gaur B2 mailarako digitalizazio ikastaroan bigarren zeregina azalduko dizuet. Bigarren zeregin honetan ariketa bat ebaluatzeko dauden tresna ezberdinak konparatu behar dira. Nire kasuan, errepaso ariketa bat planteatzen dut Bizantziar Inperioko gaia eman ondoren edo horren inguruko ikasegoera bat egin ondoren. Planteatzen ditudan bi galdetegi tresnak dira Sokratif alde batetik eta Google galdetegia beste alde batetik. Eta orain azalduko dizuet zeintzu diren baten eta bestearen abantaiak. Sokratif tresna hau da hemen ikusten duzena eta irakasle bezala nik testa aktibatu dut. Nire klaseak kodea dauka eta beraz horrek esan nahi du momentu jakin batean ikasleak student login egin eta 7D, 8BDC, bat F kodea klikatuz gero izena jarri dezaketela eta testa egiten hasi. Testak forma ezberdina ditu, baina ikusten duzuen bezala askotan galdera anitzen aukera daukagu. Baina beste zenbaitetan egia edo gezurra ere izan daiteke, adibidez hemen bezala, edo hitz konkreturen bat idatzi dezakegu. Adibidez hemen erantzuna, kasu honetan hau Justiniano da. Justinianok jartzen badut, zuzena izan bada. Eta hemen ditugu aukera zuzen guztiak. Eta berak esango dit zuzenaren edo ez. Baina beste aukera bat ere badago. Eta beste aukera izango litzateke Google galdetegi baten bidez burutzea. Eta kasu honetan ere aukera berak ditugu. Galdera berdin-berdinak egin ditzaket, erantzuna hitz, edo egia edo gezur, edo hitz konkretuen bila. Baina egia da Google galdetegien abentaia dela nolabait erantzun luzeagoak ere jarri daitezkeela, ondoren kalkulo horri bat sortu genezakela emaitza guztiekin, Classroomekin ere lotu dezakegula eta oro har Googleen ekosisteman hobeto txertatzen dela. Orduan, Sokratif gehiago erabiliko nuke, badiez mugikorrarekin era azkarrean testak egiteko, eta Google galdetegia gehiago erabiliko nuke, gehiago interesatzen zaidanean datuen erabilpena, ondoren datorren datuen erabilpena. Eta Googleen ekosistemaren barruan partekatu behar badut, edo berrerabili badut. Eta beste gabe, hau izan da nire azalpena, espero dut ondo egotea zuentzat, eta listo. Yes.